deskribatuko zenuke sukaldaritza janariak zuregan daukan lilura hori? Netzako sukaldea oso romantiko dirudi, baina hala, netzako sukaldea erraminta bat pertsona zoriontsu iteko. Jatetxe bat, gaur egun jatetxe bat dakaten aldetikan, nire helburu bakarra da pertsona batek gure etxeko ateak gurutzatzen momentutikan alde ikiun momentu horta, etorri gana baino zoriontsugo edo beto ateatzea. Netzako sukaldeak hori dauke, pertsona transformatzeko, mundua transformatzeko erraminta bat izan daiteke. Sabeletik, noski, baina baita ere, inguratzen ditun, kultura, historia eta, sukaldea osatzen duten arlo guzti horietatik. Baina batez erraminta bat jendea zoriontsu iteko, mundu hobetzeko. Eta 5 urte hauetan, zer eman dizu? Amak? Bizitzeko modu bat, bizitzeko filosofiat eta are esango nuke, gure etxea eta gure ingurua ezagutzeko modu bat. Askotan, momentu honetan gehien bat, bezero askokin hitzetxe duen zerbait da, alde batetik pena matitena, beste alde batetik pozten hauena. Ze exotiko bilakatuan gaur egun gurea, gure etxen jate hutsak. Ez? Guk esan genezake gure ingurua, gure jendea eta gure kultura ezagutzeko modu bat izan dela gurea lantzea eta gurea lan ogibide gizan hartzea. Zuk zer egiten duzu? Batzutan pentsatuko zerbitzi hartu platerak eta mailan gainean jarri, ez da? Eta ez da hori. Sukaldeko lanik zaiena produktua ondoa erosi eta ez izorratzea da. Eta gure lanik zaiena hauen historia ondo kontatzea. Platerai, produktuai eta gertatzen gauzari izenak eta abizenak jartzea. Azkenen, jakintza, historia eta kultura transmititzeko gaitasuna dakaun pertsonak gea. Ez soilik, esan bezala, platerak hartu eta maila ematekoa, edo zeinekin dezaken lana. Baina gure ingurua irakurri eta dakaun informazio horrei forma eman eta esperientzia bat sortzeko aukera dakaun momentutikan, hoi da gure helburu bakarra hemendikan, etxea etortzen pertsona noski zoriontsugu izan, hasieran komentatu duena, baina baita ere bere lurra hobeto ezagutzeko helburuakin gauzatzetugu historia txikik, ez? Azkenen, horremen ingurun dauzkan kuadro pila bat, emakume pila baten historia eta kizkiu, tarteka, batei batena kontatuko jo, beste batei beste batena, baina produktuan informazioa izena eta biztenak ematea.